Bai, edizika zebili gara gu itxosbedarrak atateren bere bai. Itxosbedarrak, aritzan. Zer dire horrek? Algaz. Itxosbedarrak. Eta zetarako batzen ziren Horrek jodo itxeko. Horrek atara duzgu Marie baten, egun baten Marie bat goixen, goixeko zeiretan arratzaldeko ostabere da dozena bat ordu garren nien da beste ostabere. Marie bera. Marie bera bitzen, ataduzgu gidi pare biez, gidi pare bat, eta gauekako, Santi gauekakoa, beste pare bateaz, segin artien, eunde hogeta lau tonela da, atara duzen, Marie bitzen, ara, orduen esan, egonan molle puntan esan, etzeba peregon, arantzadi bakarri. Ara, ze molle puntera, eunde hogeta lau tonela da, 120.000 kilos, ataduzen. Eta nok eroste dutzu esan horrek itxosbedarrak ba? Ba, Valladolideko enpresa bat, Valladolid zen dau sekaderoak etorretarikoak. Eta gau bien, idizek kendu gokortara, eta gau bien segidun karge duzen hogeta lau tonela da Valladolid zerako esku sardakaz. Biganien, kamiganien eta lau gotaten ara. Antxe moile punten egon zan argitxu bat orduan hola postiek egurrezkoak. Tola argitxu bat, bombilatxu bat, eta beran kaperuzotxu egan indauela. Eta aixena azpizien okinduen haintxe, okinduen pilo haintxe, okinduen. Eta horrek lehenengo ziketuten auki berrizeten ziren, edo? Ziketu, bai, guk freskotan saltzen duzen. Borre ziketuteko, negu edalez hori urtetan deuna, gatxada, horreten prasko bire deuziketan. Gero fardoak eitzen dira. Albo batatitxu uretan sartu, ure dakarrela, ure gero berantza doala, guazitzen ginen goizenien, berantza doa ure. Eta izten ekusitzen dugute, lodi geixen dauen lekue, en general izetezan, abizganeko eurrie izetezan. Eta eitzen duen, albo batatitxe geu sartu uretan, eta frenetan, eta karo, agero tak lotuten da, hemen izetile, hola, moi, geratzen datzu igual.